Ikasten alfabetoa. Letra bat aipatuko dugu, da zuek pentsatu horrekin hasten den hitz bat. Nahi badezue pausatu bideoa da pentsatu lasai. Goazen ba. A. Ate. B. Bale. C. Ohiko euskal hitzak idazteko ez den arren, kanpoko izenak eta hitzak idazteko sartu da gure alfabetoan. Adibidez, Kadiz hiria. D. Dorre. E. Eguzki lore. F. Furgoneta. G. Gazta. H. Hosto. I. Hor dator. Igela. Jota edo jota. Jolastu. K. Kirola. L. Lapiko. M. Marrubi. N. Non, nora, nondik. Zenbat galdera hasten diren N letrarekin. Ñ. Ñimiño. O. Olagarro. P. Pinpilin pausa. Q. Kanpoko izenak idazteko erabiltzen da bakarrik. Adibidez, Kito hiria. R. Robot. S. Saski. T. Talde. U. Urjauzi. V. Euskaraz bere soinua B letrarekin idazten da. Beraz, kanpoko izenak idazteko erabiltzen da bakarrik. Venezia adibidez. V bikoitza. Batez ere ingelesetik datorkigun hitzak idazteko. Horien artean, walkie-talkie. Isa. Xaboi. I grekoa. Zer dator? Jo-jo. Zeta. Azkena ba? Zorionak. Hau izan da alfabetoa eta bere hizkiak. Hurrengor arte, agur! Ipuin eta hezkuntza baliabide gehiago gure webgunean.